Eta berandu baino lehen esan egingo ditut izenaren araberako ordena alfabetikoan buruz burukoan kantatuko dutenak dira Joanes Ilarregi Marko eta Maider Arregi Martxeleta. Hauxe da, 6 puntuko motzean ofizioa basatzeko egokitu zaizuen gaia. Maider eta Joanes, korrikako furgonetak gidatzen zoazte. Bidez okertu zarete. Atzetik doazenak ez dira oraindik konturatu. Maider eta Joanes, korrikako furgonetak gidatzen zoazte. Bidez erratu zarete. Baina atzetik datozenak ez dira oraindik konturatu. Maider, zu hasita, 3 bertso, 6 puntuko motzea. Bide batean hasita, ta bide horri segika, begira nabil, ta bat batean, txarra dauka pinta, nastu gara apika, eta hau da ikamika, tipitatapa, badoa korrika, tipitatapa, badoa korrika. Tipitapata algara, zu gidatzen joan zara, eta iritsi gara iritsi, eta iritsi gara behar ez, ginun lekutara, baikun astu egin gara, baina lare ez da traba, zeren korrika Euskal Herria osoko gauza da, zeren korrika Euskal Herria osoko gauza da. Nik hori badut ulertzen, ze eta nien naiz aspertzen, modu honetan gure euskera ez da desagertzen, algortara ez gara heltzen, ze bide zuzen hau etzen, baina zuk ozen animazazu oharrez daitezen, baina zuk ozen animazazu oharrez daitezen. Karretera bazterrean, sartu bide okerrean, baina erantzuna oraindik, baina oihartzuna oraindik
zabaldu taldean, nola goazen aurrean, biok patxada batean, honek ederki segituko du, dagon bitartean, honek ederki segituko du, dagon bitartean. Beira ze jende zerrenda, guazen aurreraka benga, gu gaur ez daude nahastu arren, honetik irten da, eta euskeraren xenda. Berdin, berdin, ez alda eta euskeraren xenda, ez alda berdin joaten ba, agian bide zuzenean ez, baina mugitzen da, agian bide zuzenean ez, baina mugitzen da. Ja galdu dugu ala, argia eginda itzala, ta gaizki goaz leno, ta gaizki goaz gure bidean, oain arte bezala, nola badaukagun ala, urrengoa eto. Nola badugun ala, urrengoa heldu da ala, eta marroia gero heldu denak txupatu dezala, eta marroia